Hauxe da urbanizazioa. Proiektua zuzentzeko kontratatu nahi zaitugu. Lan zorrotz eta luzea izango da, gutxienez 3 urtekoa. Proiektua garatu, baimenak eskatu eta obra gauzatu arte. Badakigu aldaketa dela zuretzat, lan berria, enpresa berria. Beraz, pentsatu eta argi duzunean deitu. Sinatzeko. Eskerrik asko. Kaixo, Laztana, iritsi naiz. Berri bat eman behar dizut, ez dakizu ze gertatu zaidan. Aurten nago. Benetan? Bai. Benetan? Bai? Benetan, bai. Ai, ama, ezin du sinetsi. Bai, sinestezina. Laztana, zer duzu? Deus ez. Ez erez. Baina pozik zaude. Noski baietz, baina... Larritu egin naiz. Hirugarrena da. Hau errazago izango da, lasai. Ez da hori. Lanagatik da. Berriz ere baja, lanaldi murrizketa eskatu, urtebete besterik ez da lanaldi osoan hasi nintzela. Ez di egingo grazia handirik. Baina ulertuko dute, ez da? Pozik aurkitzen nintzen. Sentitzen nuen, aintzat hartzen indutela. Zer moduz? Pozten naiz azkar erabaki izanaz. Esadazu. Bihotzez eskertzen dizuet aukera benetan. Honan entorrela, azken 10 urteotan egindako lan guztia izan dut buruan eta nola proiektu batetik bestera honaino iritsi naizen. Ametsa egi bihurtu da. Zure talentuari eta lanari esker. Osagai bat falta zaizu hor. Guzti hau gauzatzeko ezinbesteko osagai bat. Hara, duela 7 urte emazteak eta biok lehen aurra izan genuen, eta 2 urte eskasean, bigarrena ia jarraian. Emazteak baja eskatu zuen eta gero lanaldi murrizketa umeak zaintzeko. Abokatu bulego txiki batean egiten du lan eta biziki maite du lanbidea. Abokatu bikaina da. Eta egin zuen, zalantzarik gabe, nigatik eta umeengatik. Duela urtebete berriro hasi zen lanaldi osoan. Eta orain, berriz haurdun gaudela, jakin berri dugu. Zorionak. Mila esker. Emazteari esker nago hemen neurri batean. Ez dut uste urte hauetan igatik egin duena itzuli ahal izango diodanik. Baina saiatuko naiz. Asko eskertzen dizut nirekin pentsatu izana, baina une honetan denbora behar dut. Familia eta seme-alabak zaintzeko. Denbora. Beraz ezin dut onartu hori eragotziko didan lanik. Ikusten gizon hori? Jondu izena. Egunero 4:00 ateratzen da seme-alaben bila ikastetxera joateko. Eta hor dagoen emakumeak, Sarak, lanaldi murrizketa dauka, ez seme-alabengatik, kama zaintzeko baizik. Gutxik dagoen aulkiura ikusten, Pedrorena da. Baina orain astean bitan etxetik egiten du lan. Begira, enpresentzat funtsezkoa da, bertako langileak pozik egotea. Eta badakigu horretarako arrazoi bakarra ez dela soldata edo lanpostua. Hemen bizitza personalaren eta profesionalaren arteko oreka nahi dugu. Eta badakigu familiak horretan duen garrantzia. Lana onartzen baduzu gure esku dagoen guztia egingo dugu zure ekuazioko osagairik ez ezabatzeko. Horrela guztiok irabaziko dugu.
Aizu, zure emazteak badaki irigintza alorreko zuzenbideaz?